Ai, hemen txenabil. Tresneria txukuntzen, zorrotza usten. Gure gaurko gonbidatuak ere, horrela usten ditu, bere tresnak. Tira, bera ez da sukaldaria. Baina, eanik nerea zer moduz egin dudan. A ber, hau txugundu, papel hartu, horrela egin. Bai, baina, pixka gehiago falta zaio honei, txugun logo laberdet, beti urakin hobeto, bota pixkatura, eta eman eurra. Aizkolaria da gonbidatua, Eneko Saralegi jauna, eta segituan iritsiko da. Hau, txukun jarri berditut, haber hobetu dan. Bai joala. Kaixo lagunak, eguerdion, eta ongi etorri, Eneko, zer moduz? Ongi. Ongi, zorionak, aurten txapela buruan emango ikurte guztin, ezta? Bai, eskerrik asko, aurten bai. Kostata horre, baino? Bai, azkenean lehen urtean dara haitu ginen, baina aurten nire buru etorri da. Ona, zorroztuta aldazka gaizkoa guztik. Basik bia saio makakela iteko eta, Bai, biharkoak bai, denak ez, baina biharrekoak bai. Une oro zorrozte aldituko, egunero ibiltzala izorrozten, o noiz amuzteta izki, nola asko amuzte aldia? Txapelketakoak bai, txapelketakoak beti ibili ondoren beti zorrozten dira, berriz txapelketako, baina entrenamentuetakoak eta aldiro denak zorrozten denbo gehiai beharri nuke. Vale, orduan, eta gaina amutza bali mado, indarketxo man berdek, igual hobeto entrenatzek, ez da? Bai, baitan. Bueno, lagunak, gaur ekarrekin dingo dugu, entxalada ehar bat, ikusiko zuen txitxirio, zerba, eta bakailuakin, eta gero horiek erreta, eta zukalden zemuz moldatzea iz. Lamana ondo moitzaldek. Jaten hobek moldatzen ez zukaldean baino gisa. Ikuste zai, gakaken sasoiakin. Bueno, azteko eta behin ningo deuna da, ondo pasa, eta zehose zukalda bai, eta gero nola ez, aizkora munduan aritu. Bueno, launak, eta Eneko, garatuko jat pausuz nundik noa ebiliko gehan, bale? Zan dio intxalada ingo deula, baina intxalada epela antzeko ingo jau, bale? Zeratikan, ingo deuna da hemen txitsiri dazkau, geresi tomatek, aguakatia eta alberdinia. Ingo dugu aguakate erdila hartuko deu, alberdinia erdila, xerretan jarri, eta ontzi baten jarriko deu, eta labea sartuko deu, bai txitsirio, tomate, aguakate eta alberdinia, eta hori, ziko deu laben erretzen pixkat. Gero ingo deuna da, entxalada montateko izango da historia. Azpin zerbak, gordinikan jungo dira, gero jarriko ditugu hau guztik erreta gainean, baitare ingo ditugu bi arrautza prejitu, gainen jartzeko, eta gero ingo deuna da, ospin olio bat, gainetik botatzeko entxaladai. Baina, ingo deuna, ospinakin ez, limoiakin ingo deu, siapiakin, olio pixkat, eta gatza botako deu, eta hori adinatzeko erabiliko deu. Eta hori gutxi balitz, pare gauza gehiago jarriko izkio. Ingo deuna da hemen, brandada bat dakizu zer dan. Ez, baitu, da, buñuelo antzeko bat, buñuelo normalen gozua izatea, gazilek eba daude, baina da, bakailuakin indako buñuelo bat. Ingo deuna da patata egozi, bakailu egozi baitare. Batzu jale pare bat bota bertara. Ingo deu esnia bota, eta olioa. Eta hori ingo deu birrindu, ondo krematu, eta gero zein goitugu, temporati pasa, eta prejitu. Bale? Eta hori izango buñuelitua bakailuana. Hoi baitare entxala ondon jarriko izkiu. Eta hoi gutxi balitz, hemen ingo deu krema bate bai, piper eta kuiakin. Kuia ingo deu pepitan kendu eta labea sartu. Gio bai behin labetik ateatzen deunean, ja asala kenduko jo, piperra ere bai asala, krematuko deu, krematu ez, puretxu ingo deu, eta entxala onduan jarriko deu bai lagungarri bezala. Ize, jaten zen esan dek ondo moldatzea izela. Jaten bai, eta gainean soladare gauero jateta. Bai, eta entxalada bikaina arrauta prejitu egin, txitsirioekin haudek energia mango ikena honek, Hainbeste gauzekin, baina aguakatea eta gauza askokin, bai. Bai, eta zain duen beharra laiz asko jateko garaian? Ni desente zaintzen naiz egia esan, azkenan kirolean nahitzeko pertsona bat naiz kiloak nahiko errex hartzen jutena, eta orduan aste ez da bintzet desente zaintzen naiz. Eta zeo hartzen du kiloak asko, ez teke koipe asko emate jo koipiai, o... Kantidadeare asko jate. Asko jate alde. Entrenamentu nola ititu, zenbat ordu entrenatze? Astean 5-6 aldiz entrenatzeu, azkenean naizkoan pare bat aldiz zaitzen ga, geho beste pare bat aldiz gimnasio indarra lantzea, eta geho mendi eta korrikaitare beste pare bat aldiz. Eta bastik izen ebiltzea izela, eta beti horre bueltaka, iristea, eta beti goze, eta beti goze, ai ama. Bueno, ingo deuna da, nik hauela beratzen jungo naiz, bale?
azteko eta behin, eta ingo eken abeitu goiaratxo batekin hauei pepitak enduko izkilok, eta gero jarriko beste zeo zeiten, hori lan erresa jarriko eta zieran. Vale. Eta gero ingo deuna da, jepa, ero dituk hemen. Hau jarriko ekena da, gero bertan jarri, labean sartuko deu, eta nik ingotena da, nahuakate, alberginia, eta txitxirok hemen jarri, eta laberatu bai. Bueno, eta bihar, nundakak bihar rezibizitua? Bihar justo Bilbon izango ga, Arenalen, Bizkaiko Federazioak soltzen duen ekitaldi batean, eta hoxe han esibizia egiten. Zer lagun izango zate bertan? Nola izango, zer zio mota izango? Aizkolarik pare bat izango ga, eta gaina biharkoa alturan bik elkarren kontraiko ga, gutxi alturan aitzen ganak, 5 metroa jota, baina... Nola 5 metroa, kontausak hori ondo. Osea, igoin bihar zate gora eta goian zata enborra moztu? Bai, hoi da, azkenean... Trapezista inaiz guain, ose? 5 metroko ur bat eamateu, eta aizkorakin zulo txiki batin, bertan hol bat sartu, gora jota goien... Nungo modalidadiek hori nik gaina, bueno, Instagramen da holakotan ikuste izkiat desente. Bai, hori modalidadea berez Australitik heldu dena da, Australiarrera deitzen zaio, eta honek ekarri zuen munduko txapelketa batean erakustaldi bezala, eta hemen Osaba izan duzen hasitzena lehenengoa, Gabriel, eta geroztik beste batzu badu, baina oso gutxi hortan aitzen gara. Egarra, izatik gaina ez daitu gontan, no? Hemen, eta gero gaina enborrei buelta ematen astea izatik, no? Mosteken nian zulu eite jo urrengo areago, eta gero 5 metroin berrek ebaki. Hoi da, azkenean, zuk esan duzun bezala eurren guk zulo bat ikeu, hola, iotzen da. Hoi onda, inbierde zulua, ez da? Zeatik, anondo ez bai sartzen makila. Bai, azkenean, hoi da, azkenean garrantzitsuna, baina beste zailtasun handi bat dauke, azkenean zu goien hol baten gainean zaudenean, hankak geldik euki behar jozu. Orduan, eurre alde batetik moztezu, baina, karo, zulurrean zaudenean, edo duatronen gero buelta emate eta bestaldetik emate jok. Bestaldea joaten ga. Orduan, enbor guztia alde hortatik moztu berdek. Ezin du buelta eman, orduan iken dena da, hankak posizioz aldatu, eskue aizkoan aldatu, eta kontramanoa merzaio. Hori, de switch, esate guen bezala, surfenstak eta bestiak beste aldeak, no, backside, bai, kontramanoa behar da, eta azkenean... Hoi entrenatzeko, zailu iten da. Hoi entrenatzeko nola itendek? Ze iteituk? Basoa jutea izo, ze? O nola gartitu benborrakain txintxilikan goraino? Hasi basoan initzen ikasten Osabakin, basoan arbol batzuk gureak ginitunak, eta bertan hasi nintzen, eta gero bestela goain daukeu soporte bat edo tripode moduko bat, eta bertan arbola jarri, tente jarri, eta... Bai, fregestik, erresa izan behar, nahikoek egurra ekarri, nahikoek, eta gaina goen egurra tente mosten. Ona, 5 metro, eta horko jan bertigo ikan ez dugu kiber, ez da? Ez, azkenean, altura, ez da izugarrizko altura bat, baina bertatik erorizko mina hartzeko nahiko altura. Erori ala izekula horre mosten, ez? Ni ez, badi erori dienak, baina ni momentuz bintzet oa indik ez. Ez da itokatu goen dikan. Vale, ondo, heldu jokorrei. Ondo. Eta, adibidez, zulu inberdioken nian gorak hasiaken hortan, nola inberdiok zulo hori? Azkenean guk zuloa itxeunean, itxeu beti azpitik zuloa zuzena den bat, eta gainetik inklinazio pixka batuna. Vale. Eta guk hola sartzeunak, hemen goinen du kutsilla tipoko bat, eta atzean ditu beste bigia. Orduan zuk sartzezunean... Ja, ez da giak ez duen muitu arazten. Hori da, azkenean karga jartzean kutsilla goiko partean sartzen da, eta giak behikoan aldeta ez muitzeko. Nik esaten nian, hori guztek sartzen da, esaten, jope, horrondo itxatxi berdek hori, esatik gaina gora igo berdek, eta hor jarraitu berdek letxek ematen eurrai. Bueno, oso ondo txukunduek hori, botasak hauek ja organikoa, eta hor jarriko jau hemen horrela, hau horrela, botako zio gatza eta olio pixka gainetik handan nahi, eta laberatuko jau, bale? Hola, gainetik bota pixka olioa eta gatzare bai. Bueno, eta xarak lehitarrak, hori zer zeate, ja odolian ja aizkoak hartzen zue, gu esaten duen bezala ogi batekin entortzela okinak beso azpin zuek aizkoakin, oze? Bueno, egi esan oso txikitatik hoi besteik ez du ikusi etxean, azkenean ne Osaba guzi, bueno, beak esaten dunez bat bakarra da ardi beltza, Mieltxo harri jasotzaiatea zela, aizkolari beharrean. Artista hutza. Eta izebak bik aizkoan ibilitakoak die, eta azkenean hoi ikusi eta hoi ikasi. Eta azkenean oso txikitatik aizkoakin ibili izan duga, eta hoi da odolean da makiuna. Ona, eta nik esateko, zenbat urtekin usteile aizkoa eusten? Zatik gu herritarra gaitukela. Ni baserrin aite biltzek, baina aizkora eltzitxiguten usten hartzen.
Eta zuego honezkeo ja ezibizioak egiten. Zenbat urtekin hartuan aurrenengo aizkoa? Bueno, hasieratik txikitatik, baina bestek ikusiz, uzten dugu aizkora bat egurrezkoa dena ebakitzeztuna, eta horrekin ja eozin iskin kolpatzen hasten gara. Eta geoztik, Ze kolpatzen hastea, ze aurrenengo gauza moztu gana? Eurrek ikusita, eurrek generalean, azkenean etxean beste aizkolarik hortan aitzen zienez, eurra iri. Eta geho, aitzen ginen burnizko aizkora txiki bat, baino filoik esan zaun. Amutsakin. Eta arekin kolpeka, eta geho ja gutxinaka ikasiz. Zina alban aberin batola txikile izan ian da. Bueno, Irio, igual besten batei. Beste batei, anekdota bauket, Ze kontazak. Azkenean anonaietani aiginen aizkoan, edo asarretu inginen, beha izen aizkoan eurrean, da nahi etziten uzten. Azkenean, biokaina eginen, da etziten uzten. Eta esaten usteko, eta ez, eta usteko, eta ez. Eta hoitako batean, aizkenean, kendu aizkoak emango izut. Eta behotu. Eta etzen kentzen, eta kentzeko aizkoak emango izutela, eta azkenean, Nune manion. Non ustezu. Eta kaskazurrian, non putxorkatilean. Burun! Katila, Marta, tan ze musion. Nik ez da izan bat urte izan nituen, iru, lau, altzeko zerbaiko mugertzatarrake kontatu zitxigun, da batak bestien eman zitxune buruan da gale marka, zekako hendik, nahieke iru lau puntu hospitalea joan barrizton zuen da, iru lau puntu. Bueno, ama. Eta hori sala gitarrak. Vicente ere, Iker Vicente zuen familikoak, eta? Igual sarale gitarra, dela esan beharko, Iker Vicente da, baina, bigarrena bizena sarale gidu, bere aman ere ize bada. Eta azkenean oso txikitatik elkarrekin baserrin ibiltzen ginen, eta beha egu bezala hasita hola, itzeate, pike sanuak horrekin dizu gaina engoian neotia eta horri biltzia, ez da? Bai, da. Ona. Basoik gehatze alda zuen etxe gueltan, basoik alda oso etzitente. Bai, lehen txikita, egi esan eroritako arbol guzik eta joaten mazinen, denak koskatuta, egoten ziren, Bai. Ona. Bueno, hemen txegea, txirrik itxarraka, labeko gauza egin ditugu, eta bitartean erreportai bat ikustea jungo geha. Eta noan jo jungo gaituk? Bilbo jo jungo gaituk, Casilda tabernara, eta ikusiko zuezi arrozak prestatzen dituen bertan. Oazen area. Kaixo, Joseba, eguerdion, ni Sandra naz, eta Bilboko bihotzean zaude, Maximo Agirre kalean. Hau Casilda jatetzea da, eta nahi duzu ezagutu, guazen barrura. Casilda jatetzea 2011an zabaldu zen, eta jabeak enpresa tale txiki bat da. Kokapen oso ona daukagu, zen Maximo Agirre kalean gaude, eta Bilboko arte ederretako museoa alboan daukagu, eta Guggenheim museoa ere oso hurbil dago. Hemen egiten dugu sukaldaritza, oso tradizionala da, betiko errezetekin. Casilda daukagu alde batetik taberna, pintxo eskaintza zabala daukagu, pintxo bereziak, tortilla mota batzu daukagu egunero, eta gero barruan jatetzea daukagu. Lan egunetan ematen dugu eguneko menua, eta gero asteburutan ematen ditugu karta eta asteburuko menua ere bai. Eta gure helburua zein da, gure bezeroak etxeko moduan setiaraztea. Eta orain aurkezpenak eginda, joango gara sukaldera errezeta egiten. Hemen gaude Casildan sukaldean, batit gure sukalde buruarekin, eta gorko errezeta egingo duguna da arroz beltza, txipiroi barazkia, otarreinzka eta piperautxo aliolarekin. Eta osagaiak dira arrozuria, tinta, otarreinzka, txipiroiak, kalabazina, azenarioa eta lekak. Gero daukagu perezia eta berakatza. Hasteko berakatza eta barazkiak bigundu egiten dugu apurtxo bet, eta gero botatzen dugu zatitan txipiroia eta otarrainzkak. Hemen Casildan jatetzean osagai erabiltzen ditugun bertakoak dira beti, kalitatea garrantzitsua da guretzako, eta beti egiten dugu denboraldiko platerrak, etxeko moduan, eta guretzako hori oso garrantzitsua da. Eta gero botatzen dugu arroza eta tinta. Honez gain gure plater izarra da arroz kremotsua ondoarekin, eta gero daukagu ere bai entreko tartara, plater hauek asko gustatzen zaizkie bezeroei.
Dena prest daukagu orain eta hasiko gara platerra aurkezten. Eta gero dekorazio moduan ipintzen dugu otarrainzka bat eta gure alioli piperautzarekin. Beno, Joseba eta konpainia, aurri izan da gure plater proposamena, espero dut zure gustokoa izatea eta badakizuen on gauden hemen Kasila jatetxean Bilbon. Agur! Aupa, Sandra, artista, ze arroza indun, Arroz beltza gauza goxuaek, Zure arrazun bai. Bai. Gero arroz beltza gauza izate komunea jute zenian papela ikusita, ostra, ze arra sustua, Baina ez, eharrak, egia esan ni oso salia naiz da, hor arroz beltzak alioli txiki batekin, marabila. Horrela jarraitu, eta gurean jarraituko deu. Inbiar deuna da, behitu, hemen magia ite du telebizan, hau, labetik atea deu, inberdiakenak zuritu, piperra zuritu alde sekula. Ez? Ez, errez, bueno, hoi eskuak iningoek, bueno, epelazio, baina lasai. Ingoekenaek, baitu, piperra zuritzeko, azala junten, hola, mantxo, eta beha jungo juten. Barruko pepitak enduko eskio, eta hori ere bai azala, eta garbi sartuko dut lana, birringailuakin txikitzeko dena, bale? Bueno, eta nik ingotena da, patatak egosten jarri, bai edo bai, bakailue bai, eta gero igual binagreta iten azten naiz. Bueno, eta Euskal Duatloia, sorpresa erra manuan, ez da? Oiko irabazle ikuste itzan, oitzako ere sorpresa izan nuan, o kontazak zerbait? Ikusi irabazle ikusi ez, baina txapelan gati borrokatzea joateko asmoa nula bai. Hori bai, no? Bai, Hoi beti. Baita ere, bai, final batea sartuzke azkenean beti joaten. Gaina hor, punaiz txirrik itxarraka, ez da? 3. 2. tak, azkenean irabazi, ez da? Bai, da, lehen gortean 3. inun, ez nik uste ez nula etxeko lan hon bat ateatzeik euki, eta aurten guztua etxeko lana bintzet demostratuta, eta gaina txapelakin Ezin hobe, ona, eneko. Non izan nuen zeatikan, igorritzan, lehiaketan itzan, eta momentu batian aurreatu inion, ez da? Kontauza pixka nola pasauan historia. Bai, hor lehiaketan, hasieranik garbi neuken fuerte hasi nahi nula lurreko lanetan, azkenean buruk desentera iteit, eta nahiko aurreatean nahi nun, aurren atean itzen, lehenengo lan hortan. Hoi jendeak jakiteko lehenabizi lurreko enborrak, damba. Gero korrika eta gero tenteko enborra, ez da? Hoi da. Hor, zenbat enbor moztu zen dituzten lurrian? 4 enbor, 45 moztu genitun lurrean. Eta hor txapeldun atea itzan. Eta hor aurren atean itzen, hoi bai, txapelketa izan duzen 2 tandatan iten zen. Eta orduan nik lehenengo tandan itzen, orduan bigarren tandakoak ze egiten zuen ez nekin. Ados. Baina, nire tandane aurren atean itzen, eta gero korrikako lanetan nire buru erregulatu zibilin itzen. Hor momentu batean suarrik erritmo gehiago zeamakin eta aurreatu intziten. Oide, zigan buruan bai. Eta gero azkeneko laneta sartutakoan, vertikaletan nik dena ematea joan itzen. Azkenean oendik oso egin egoan eta ongin egoan, da hor oso lan... Eta bestia zen korrika bukatu zilean, da ito inda, ose? Bai, azkenean bestek nik uste, korrika gehiago bete ziela, eta azkenean horrek eragin izan zula, eta gero vertikaletane, nik ongi moldatzen naizen lan bat da, azkenean alturentare aita... Vertikaletan zema moztu zen dituzten? Beste lau. Beste lau. Bai. Eta nasi guan behar, zenbagarrengoan harrapatu dion? Korrikaia nahi behin aurreatu ziten, baina korrika aurretik hasi nintzen. Bai, diferentzien emakilako lurreko 4 eurretatik. Eta gero ja vertikaletan diferentzioi erabat areagotuz joan nintzen. Ona. Eta urrengo txandakuak, nola ikusi guan urrengo txanda? Hor ja, ostra, besi gertatzeken, haber nola iten, kronometroak inezkuan, nola inua? Bai, azkenean nik nire denboa guzik hartutan eusken, eta kronometroakin. Aurreneko aurretan ikusi nunean ni izan du nitzela azkarrena, nire burue nahiko ongi ikusten nun, azkenean korrika denak igualtxo ibili ginen, baten batek 15 segundu kentzea lortu zuen edo errentoi jatea, baina azkenean vertikaletan inun lana oso nazela banekin eta ez zuen lortu nire denboik. Ona, egila esan, gizurra mateik, baina azkenean korrikak ia bueno, tenteko enborrak eba, baina ia aizkolari duatloia, baina hor korrikak esan zinean zenek irabazi historia, ez da? Bueno, korrika azkenean denak igualtxu inginun, azkeneko vertikaletan ni... Ja, baina ondo iritsitzan, da beste bete intzitxion korrikak, ez da? Aldaketa horiek askotan kudeatu berdituk, ez da? Azkenean nik, banekin etxetik entrenatuta neamakin,
eta ze pulsaziotan ibili behar nun banekin, pulsazioik pasagabe regulatzen joan itzen, eta gero regulazio horrek ekarri zuen vertikaletan oso lan. Porte iristia, ez da? Ona. Bueno, eta hau inda, gero, pentatze alde igualde pentatloien bat, edo beste zerbait itia, hola, edo honei heldu behar dio, guain txapela heldu behar dio urte askoan hor, guain digaztea gota. Pentatloneako ni ikustet gorputze txiki xamarra auketela, eta azkenean... Harri moitzen, da harri altzatzen, da txingetan, da... Ingoituan, jarri ezkero, Nitez igual, bino nahi askoz fakture gehiago pasakoliak beste batei baino, orduan nik uste nukela nire maik hobena emango lan oitan, eta azkenean bakoitzak ikusi behar du no aiatu diteken, da zein dezaken nuekina. Dudi gabe. Bueno, zemu zabil behitu za, guain, hau ondo indio, alde batetik endu jo, bestetik ebai? Bai. Bale, guain, garbi atatzeko barruan pepitak egitzi, sigorritik hola hartu, hemendik iriki, eta ite ziot bibiaz jarri, eta iteat arrastan eaman. Eta pepita guztiak bera eroitzia, bale? Eta hau garbi, barroa. Oso ondo jaiz. Zukaldean ibiltzea laiz etxian. Gutxi egia esan. Bai? Bai, behar bine gutxi go. Bai. Amak ongi zaintzen hau. Bai, bale. Bueno, aukera balin bakak aprobetxatu, Bueno, ikusi zue hau, ziapiakin ze marmelada erraiten egin, hemen pixkanak abota bier dago lillo, bestela mostia daka. Vale, bueno. Piperra dena botakot. Piperra dena, eta kalabaza kuia oire, inoitzak lau pusketetan, da bera barroa bota. Eta gero birringailua sartu, eta birrindu bildurri gabe. Vale, mendik aurrean maia piperra garbitzen jarrikoik. Oik hasiek eta earkinde gainea. Bueno, eta hori irabaziken txapel bakarra ez hori ez da? Ez, azkeneko 2 urtetan Nafarroako binakako txapeldun ateatzea lortut. Azte maian dare txapelan bat beste dauzket, eta geho garrantzi gutxixo duen beste txapelan batzuk bai. Baldakak baten bat esatekena hau nahi dit irabazi, honean nahi heldu, jarri aldek muga ikan. Bueno, duatlonekoak ilusio berezi egin dit. Egi esan, ni azkenean aizkolari bat naiz, ez natxekena aiatu igual aizkora utxean maia gorenea, beste batzuk maia... Bizetzak esan desetzik, gure irekin gitzaudek, Bai, eta azkenean duatlonak ilusio desente egin dit, eta geho azkenean binakako txapelketaketare Nafarrokoak ilusio desente egin ziten, baina egi esan, adibidez, Ikerrekin txapelketa bat oso guztua jokatuko nuke. Azkenean lehen guzue da, eta behakin, anaiekin... Dan atxeak hartzeko. Ez nu neuki aukeraik txapelketai jokatzeko elkarrekin, azkenean lesio bat izan duzun geho, eta izko izan duzun. Eta ja ez ibiltzeko. Pues, hoi da. Gerritan lesio bat izan duzun, eta ezin izan du azkenean balkarrekin jokatu. Eta Ikerrekin ilusio ingo ziten txapela bat lortzea binakako. Bueno, bikote ona aukeratuek, Bikote ona aukeratuek. Ona, ala berdiki. Ondo, bueno, hone ingo jotena da, gero, betu ez testurak txukun hartu duen, botako jo perezil pixka txikitutare bai, itxura, hola, pixka topatzeko bertan, hola, ikutu berdetxo bat eukitzeko. Hori beraino sartu, birrindu, gatzaleno bota dio, baina kanpotikan, pixka gehiago biharko gula, eta gero ere bai bota dio, olio birnian txorrota txiki bat. Vale, gana ondo birrindu, eta hoi listo dakau. Eta hemen esan deten bezala perezilia botako. Eta oaina ez talkotan, sei izan dek, azkenengo hau izango guan bere zilena, txukunena, ilusio gehiena indikena? Bai, esan, ilusio gehiena inditena azkeneko duatroneko hau izango litzeke. Claro, hor ja gorenian hau, eta hor... Bueno, gorenean, txapelketa hortan baina, azkenean, aizkoranda korrikare ongi moldatzen naiz, eta ilusio berezi egin dit azkenean nire maile erakutsi alizateak. Gero ere bai usango guan, no? Beti jatei jendiak aurrenengoa irabazitako aurrenengo txapela, eta hori ere bai bere xarma sekatek, ez da? Zer izan nuen aurrenengoa irabazi guana? Aurreneko aurrezko aizkoran bat izango zen zeurore gazte mailan, eta gero Euskal Herriko txapelketa gazte mailan 2009an, 16 urtekin irabazi nun, eta... Ona. Bueno, bai, hori, birrindu lasai, niga hori, gaia pikatu bere, nola, tiretan bodako eta honea pixkat. Vale, hau listo, Bakailua, vuelta eta vuelta, egozi berda, baina justua, patata bai gehiago egozi berdala, baina bakailua zeitu eningo dugu, hori? Guai ingo duguna da, dastatu. Probatuzak, oiarakin, pixkat, a ber, zemuz da hon. Oite. Eta ondo balin baziok, hola zeutziko jo. Takio, gatza puntua berbaik edo, abisa. Eta botako zio.
Emusiok. Xoxito? Ba, gatza pixko bat igual behixio, Xoxito ez zuprobatu negazu, baina... baina... Ez, irekin bat egon nauni, beti. A ber. Ona, bota pixka, bota zio, eta olillo pixkate bai botako zio. Txak, sartu berrio, birringailua, eta hola olilloa ligatu ingoet. Nasketakin. Bakailua baitu, irekin txiki bat eman du, hemen 3 minutu egon da, eta hortxe utziko dugu pixka gehiago, eta hortxe bukatuko da ito. Eta mosteko garaian, ze gustatzen zaik gehiago? Mosketa beti, bueno, gu hemen ohituta gaude mosketa lurren itia, edo vertikala? Ba, igual vertikala, ni... Bere arma zekabe, no? Ematik benetako zuaitz bat igual mosten nahi aizelako, edo... Bai, eta azkenean aizkolari nahiko teknikoa naizela konsideratzen naiz, eta vertikal horrek oso teknikoa da, eta azkenean bestei aurre hartzea lortu dezakegu ze horrekin. Historia horrekin, eta esan behar nilana, ze entrenatzek, azkenean mosteko, hau hemendik askatuko ju, oidek, hemen golpe batzuk eman, eta tengo ju. Adibidez, entrenamentua oso antzekoek, entrenamentu desberdinak zede, bakarrikan enborra tenteka jarri behar dekela, baina gerri aldeke bai hor trabeska honian, horretzek, igual gimnasioan ariketa desberdinak behar dituke bai? Bai, azkenean beti alde bere aitzen aizkoan vertikalean, eta alderdi hau, nire kasun alderdi hau asko kargatzen da, eta bai landu behar dela, baina importantea da ere bai, gimnasioan dare beste alderdi ere lantzea, azkenean hori da, bat reio lantzen bazu, gorputze... Hoi surfista gertatzeko ere bai, nola igeriteien beti hola atenteka, azkenean hau dana handa errazkoitek eta honei gutxi, eta gero gola bukatzea ere bai okertuta. Ba, izatik, dominakin surfita gero, baina ni surfita eta gero jartzen dominakin. No jartzen. Bai, izaten da, bai, azkenean. Bueno, bagoaz hemen txirrik itxarraka, Esan dako ospintxo hau, behitu, asko gustatzen zaiten nire. Hau binagretatxo hau eosertako balilloik, Eoser gauzei botatzeko, bai, txure arrazekak, eta zapore hobia. Gio ingo deuna da, arrautza plegitu, birrinduta dena ligatu gero tempurati pasatzeko, haure garbitza botako jau, eta bak, itxastik, txerrek itxarraka. Bueno, eta mosketa vertikalian zintzio potente, zein degire aererio gogorren aguantxe hortan? Bueno, mosketa vertikalean aizkolari teknikonare iker da, eta vertikalean egeien hobekina beha moldatzen da. Danak etxea, ni, dana etxea. Australin ibiditakoa da, eta ikasizun teknika hau, eta azkenean oso ongi mozten du bai. Bikain. Bueno, bikotia, heldu jo, bikote bezala, heldu jo, eta lehen zuen artean, tak, dana txapelak etxea. Aitzei zuen da jartzen gatioen elkarrekin. Balmasean egon da altzaude segula? Esibizion bat iten noiz bateo, bai? Aste santutan egon alaiz? Ez, aste santutan ez. Ba, ikusiko zu, aste santutan oso gauza bereziak egite eta bagoa zarea ikustea, zer eta nola ibiltzen dira. Goazen bertara. Haupa Joseba eta konpainia zelaan, Nerea eta Aitor gara, Balmasedako hiribilduan gaude, eta gaur erakutsiko dizuegu Balmasedako pasio biziduna. Ongi etorri! Hemen gaude Balmasedako pasioaren interpretazio zentroan, eta hemen Balmasedako pasioan agertzen diren gauza guztiak daude. Arropak, tresnak, instrumentuak, dandana. Hemen Balmasedan ohitura oso handia dago pasio bizidunaren inguruan. Pentsatzen da, beste garaian ja igotzen zela Kolitza mendira, prozesio batean, baino, 19. mendean da, hasi zenean gaur egun ezagutzen duguna egiten. Hemen antzeslan moduko bat egiten dugu, ostegun santuan egiten dugu azken afaria eta gauza gehiago, eta gero ja ostiralean egun potentea da, egun unkigarriena, eta egiten delako Via Crucis. Amaitzen da, Jesusen heriotzarekin. Aurten antzesko dut Maria Magdalena. Nire lehenengo aldia da Maria Magdalena antzesten, eta egia esan da pizka bat urduri nago, ardura ikaragarria da. Eta dakizuenez, Maria Magdalena Jesusen jarratzaile amorratua zen. Eta azkenean momentu garrantzitsuenetarikoena Maria Magdalenarentzako da topaketa Jesusekin. Eta bere sentimenduak eta bere emozioa isladatuko du. Topaketa ez da ensaiatzen. Gustatuko litzaidaike jendearen bihotza unkitzea
eta aitortuko dizuet Jesusen topaketan pentsatuko dudana. Nire aita, naiz eta orain ez egon, ziur nago momentu horretan lagunduko didala sentimenduak isladatzen eta sentimendu hori transmititzen eta Jesusekin topaketa emozionante bat izaten. Aurten tokatu zait Jesusen pertsonaia egitea. Niretzako berezia da, ze duela 31 urte nire aitak egin zuen pertsonai berdina, eta betidanik ateranaz pasio bizidunean, eta horregatik niretzako berezia da. Aurten pertsona jori egitea, baina aldi berean ere ardura, responsabilitatea. Abendutik egon gara entzaiatzen iagunero, gero fizikoki ere prizkat prestatu behar naz gurutzea eramateko. Gurutzea nik bakarrik eramaten dut, asko pisatzen du, 75 kilo uste dut. Herriari buelta osoa ematen diot. Momentu batean sartzen da pertsonai bat laguntzen, justo aurten aitak egingo du pertsonai hori, hasi que bion artean eramango du gurutzea. Eta ikusten duzuenez, Lea eta Bizarra ere denbora gutxi ditut luzatzen. Pentsa ezazu, Balmasedan ia 8.000 biztanle garela. Eta 8.000 biztanletik parte hartzen dugu gutxi gora bera 700 pertsona. Baina kontuan izan behar dugu, pertsonaiak aparte, beste pertsona batzuk badaudela, prozesioaren atzetik eta izugarrizko lana egiten dutela. Nire kasuan, nire familiako guztiek parte hartu dute prozesioan. Eta azkenean, ohitura moduko bat bihurtu da. Eta aurten paper hau interpretatzea, hori ikaragarria da. Baina Balmasedan badekogu beste ohitura potente bat, aste santuaz aparte, putxerak. Nahi dituzu ezagutu? Etorri nirekin. Bueno, hemen gaude, putxera prestatzen aitarekin. Gaur egin dugu Porrusalda putxera. Eta zergatik, vigilia respetatzeko. Ohitura hau, 19. mendetik dator, La Robla Bilbo bidea egiten zuten trenek, ikatsak ekartzen zuten Gaztelatik, asmatu zuten tresna hau, sukaldatzeko, bai indabak, bai Porrusalda eta denetarik, jateko bide luze horietan. Eta hemen Balmasedan ohitura handia dago, ze duela 50 urte, urtero egiten da putxera txapelketa, urriaren 23an. Beno, Joseba, gurtzen zaituztegu, hemen Jesusen artean ikusten duzunez, eta jarraituko dugu gure putxeraz gozatzen, eta, badakizu, hurrengokoan, etorri Balmaseda aste santura ikustera. Venga, gero arte, agur, agur! Ai, ama, eharrak eta biteetu zue. Ondo pasa, seguru. Eta gero, Porrusalda hori jateare jungo gintuan, ez da? Bai, hortare bai. Eta gero, ondo pasatzea, egun eharra, eta horrela, jarraitu goxatzen, giro eharrian. Bueno, lagunak, gu gurean jarraitu behar dugu. Laben dazkau, oandikan, txitxiriok eta historik, Hemen txe, a ber, ia, betu, tomatek hasi dia lertzen. Horren nahi du esan, xamurra gelditzen nahi diala. Albertinare kolore harra, eta beste txitxira hori kurruskari bizela. Oingotena da, hola utzita, betu, itxalita, eta atia irikita. Listo dazkau, bale? Inbiar deuna da, branda da prestatu, eta hortako, hemendak hau, egosita, bakailua, eta patata, ingo dugu, azalak endu, berta bota, patatare bai berta bota, eneko, eta gero botakoek. Esnia, olilua danetzak bota, baina erdila hola bai, eta goi ikusiko jau pixka gehiago bota berbazio, bale? Eta ingotena da, tempura prestatzen jun, eta zurituko ja, bi ale berta botatzeko, bale? Labana txikixen bat balen baukek, garbitzea dialdu. Tori, heldu zakauxe, bale? Horrekin moldatuko aiz? Bai. Aizkoakin moldatzei da horrekin moldatuko itan, aizko batekin igual erretxeago, laban horrekin baino. Honea torri guanen Bizkaitarra, aizkola ja, aitzol atutxa jauna, eta ekarri zin aizkora, eta pike bat ingenian, bea perezila pikatu labanakin da nik aizkoakin. Horri bilegintuan, zorrotza zitxon aizkoa hori. Eta zein irabazizun? Ze galdera ditu goiak. Ez dago batzen, ondo pasagenian da, listo. Asuntuaek, ze zorrotza zeude gaizkoa horiek? Bai, azkenean txapelketa ematetu naizkoa. Labana, baino zorrotza, esango nioz, labana bezain zorrotza, baino ze gorputza dakan. Ilea mozten du azkenean txapelketa ematetu. Bai, ez da? Eta holaitek, eta ilia moztek, ez da? Jope, hori ere arte bat izangoeko ikastia, ez da? Bai, azkenean zorrozteare eskuz iten den gauza bat da, harrikin.
eta azkenean bere gauze ditu, eta aizkoak zautzea eta aizkoak aukeratzea txapelketan ze aizkoa ibilita beste mundu bat da azkenean. Karo. Zenek erakutsi ziren niri arte hori ondo egiten? Denboak nahi gabe ikasteko hori? Bai, azkenean familitik bai Osabak, bai Gabrielek, Dani ere bai, Ikerren aiteke bai, eta azkenean hor tartean ibiltzean, baina horre hongo zuen pikiare bai, niki baino beto zorrosteit. Etzek izeneketak, bate, horre ikustalde zuen bestia nahi kutu eta haber nola indiken da. Horra azkenean nola zorrozten den azkenean igual iruditzen zaizu, baina geho ikustezu bat eta batek ematen du, hoi zorrotzagoa dau, eta azkenean ez da zorrotzagoa daula, igual... Hobeto mandiola. Bai, sortego indar gehiago ginen manizan. Baina ez zu ikutzen bestia materiala, o ez diozu usten bestia izuen materiala ikutzen. Bueno, ez da ez usteare, segun azkenean ongi ematen gaizkolari gehienak, eta bai horri biltzen gala besteanak edo bestean nola egiten duen da aztertu eta ikasten, azkenean beti ikasteko gauze gaude eta... Ona. Eta adibidez, atzerrira juna da izekula enborrak mostea vertikalian, lehengusua junuan bezala Australira, o... Bai, lehengusukin egon da nau, txapelketa batean Alemanin. Vale. Bai, eta geho Osabakin eta Anaiekin dare Elkon Nevadan egon du nintzen, bai. Ameriketan, Han exibizio modun zen, azkenean hemendik joandako hartzaileek iten duen festan batea edo. Bai. Ona. Eta hain adibidez vertikalia moztu izan dituko, o beti etzan da? Ez, han kanpoan beti etzan da. Vale. Bueno, Elkon alturako erakustaldi ere inun, baina bai. Vale. Txapelketan kanpoan beti ni etzan da ibili izan du naiz. Eta baldakak hor espinatxo bat lehengusua bezala Australia jungo itzan, area lehiaketan bat itea, ikustea nola oain bertan lehengusue Australin dau. Vale. Eta ni urten batean akaso animatuko nitzeke, baina beti zaie da hilabete bat oso hartu behazula kanpoa joateko, hango txapelketak 15 bateun izaten die. Osa, behan dao txapelketetan orduan? Bai. Zenbat txapelketa zeskakangoen hilabeten? 15 txapelketa bat izaten da, Sydneyen, eta bertan 100 jokatu ditzazke... 15? Bai. Jarraian? Bai. Zer, Tour de Francia bezala? Antzeko baino, egiten die erabat txapelketa ezberdinak. Hango txapelketa guztik izaten die eur batea. Eur bat bakarra bakitzen du, azkartasun froga bat da. Eta azkenean, egun berean, 2 txapelketa jokatzea tokatu diteke. Ze ona, Orduan goguak inau, egunen baten jungo izarea egitea orduan. Eta area, apuntatzea da junuiteaiz? Bai, azkenean inskripzioa normalean librea izaten da, eta apuntatzen dena geho joan iten du. Eta gaina dauke kuriosidade bat, han handicap deitzen die. Golfian bezala? Txapelketak, hasten die kontatzen segundoak, eta orduan zu ni baino hobea balin baza, ni hasiko naiz, 10. segundoan eur bat mozten, eta zu hasi zaitezke 15. segundoan, edo 17. Orduan, bakoitze handicap bat dauke, eta gero azkenean berdintzeko ibiltzen duen maiez berdina dituen aizkolari berdintzeko txapelketa berean. Ona, golfian bezala, golfian bakire hola ziakela, no? Handicap golfian baldak izu zer dan. Ez? Berdina, baina segundu beren golpiek. Ordu nik zelai anime baituk, 70 golpeko zelai balin badek, zu balin badak azu handicap 0, profesionala zea. Inbiar dezu zelaia eskan golpetan. Baina ikadibidez, eskaso balin baiz, asteaiz 28 handikapekin. Eta geho juteaiz, zulo bakoitzean, 2 extra dazka golpe. Eta hobetzen jute izenean, geizten jute iz handikapa, 0 aino iritsi arte. Pentsatzeit hortik etorriko ala, eskoran, txekiak. Bai, azkenean azkenean berdintzek, maiek berdintzeko jagola isi botakot. Bai, bota hori osoikan, gero nik leheno behitu zio eta espinak eta ja libre dago, bota esnia, bota baitare olilua, eta eman birren gailua, eurra. Vale, haure botako jo, vale, osondo, haure bateko izkine mendikan, vale, eta honea. Osondo. Bueno, eta hortaz gain, pentsatzen jate eukiko itukela, ire jobik, o etxekia zertan iten dek lana hasteko? Lanean lehitzen aitzen naiz fabrikan, eta geho jobik, lehitzen fabrikan, ze papelera ningoekan? Han herri erdi jantziok eta... Bai. Vale. Eta, geho? Eta geho, jobik bat bino gehiago, baina, bueno, fuertena bintze, azkenean eizen nintzen nahi pasurdetan. Paraje hortan bizita, Katxiz lamar. Inungo aiz, aski, zer erritako aiz? Errazkinen bizi naiz. Errazkinen, bale. Hori han bestalden zulon, ez da? Bai. Bale. Eta zezan behar nian, eizian ze, jute aiz, oen luma o ilia? Ilea, basurdeta, bai. Basurdeta, bale, ona. Basekatan lehitzan lau bat, amorratu eizian,
eta beare basurretan ibiltzek. Bere anaia da pastelerua, Egoi Zabaleta. Eta bea Julen, gaztia, zautzaldek. Ezautzen, bai. Eizen azkenean gehienak ezautzen gata. Bai, surfista bezala, analiztari. Haren antzeko ibiltzen gau. Vale. Bea basega mote ba, no? Nola deitze ziote behai? Bai, sorito deitzen. Sorito, baserrin izenagatik, ez da? Hoi da, bai, sorokoa. Julen, hauzi. Hauten junituan, beakin. Ontota junren hau. Ni arrantzak arte zio, eta beak ontota amateziak. Lapurreta ordu. Trukian. Lapurreta dek bakarrik arrapa. Ondo. Bueno, hemen txe. Hau jarriko jo hemen. Beitu hau nola dauden. Hori, bale. Ingo ziunai pixkat olio gehiago gota. Bai, puskat. Eman eurra. Osondo. Birringa joakin ondo biltzaiz, Bueno, oso ondo biltzaiz. Bueno, eta basekia guain zubiltza jenaikela izan, ez da? Bai, azkenean lanetik estentzi bat hartutan hau, eta zubiltzaietako posaketa prestatzen nahi naiz. Eta, saiatu bintzet, urrungo izango da. Inin bihar da bentsa, saiatu gabe gauza gutxi lortzea bizita, eta bera, dana botako zioia. Jase gaula, venga, botatena, eta berrindu hori ere bai. Vale, hau listo. Inbiar detena da, platera aukeratu. Hemen txe. Gaur, desberdina, betu, labian sartu ditugu aguakatiak, eta zerbak gordinik. Esango, ire baiaran, Joseba zea ideki, espinaka gordinik eta geho, aguakate labian sartzen. Zea ide gaur. Gauza berrikiten, beti bezala. Ingo deuna da pixka xerratu, hau oe bat jarriko jau, zia zerbana, bale, oso ondo. Horrela xe, oetxo bat, gordinikan, entxala da. Vale, guain, ingo deuna da, hemen laberatu ditugun gauza, gainen jarri. Oizo musiak, goraino harrapatu zakoitikan, oide garrazoia. Nik usteiat, oi listoak akela. Vale, kenduko zio, vale, oso ondo. Emaiak nahi, arbitze gotako jo. Vale, eta inbehar dekena, behitzak, goiara bat hemen, eta bestia emendakak, vale. Ingo ekena dek emendikan, hartu pusketatxo bat, horrela egin, eta berta bota. Vale? Vale. Venga, hola lago bostingo izkiu, berta bota, prejitu, eta gero martxan jarri. Vale. Eta hemen dakatena da. Jarriko jo, behitu. Bero zeudek hauek, bero zeudekela. Vale, ingo deuna da, bertan jarri. Behitu, iru hemen. Eta iru bestalden. Bale, ni uste dana ez dela sartuko bestela egarra ingo jo txala hau. Dana sartuko genian irafaia izango bauan. Ingo jau nerea izango bauan bezala, bale? Bale. Ze gusta ezai gehiena jatia. Zertan ni bili berdek esatek, hau zindi jan, hau gehiek gustatzeitek, hemen moztu inbiar nau. Zea, gozo salia? Gozoa asko gustatzen zait, baina oso gutxi jatet. Kanpoa joan dako anta hola bakarra jatet, etxen batez. Eta gero aragi ere oso aragi zaleaka. Aragi ere guztua jatet, baina aragi... Eta aragia ze moztu inberra ize bai? Ez, aragi eta... Aragia nahi aina, ez da? Bai, nahi aina jateu. Vale, ona, zema bota ditu korrea? Bost bat? Vale, bikain, ezin hobe. Nik hau ja listo zegat, hemen ingo jatena dek. Hoi, bakailo goiekin. Vale, hau bestaldea. Arrautza prejitua martxan jarri, dana bate jarriko martxan, betu hemen. Arrautza bat martxan. Bez, temperatura pixka tratu bertxeko nik uste zaite gaina arrautza puntillakin o puntilla gabe. Puntillakin esaten da ez? Puntillakin, orduan temperatura. Ke pixka tastean ian botatzen, orduan txe botako jo. A ber, hau, hola, jarri. Vale, pixka kendu soberan dakana. Pixka kendu, eta barroa. Vale. Bueno, nek gaur egun bat horrela esan die, askarri biltzeko, eta askar da ondo usuak egan. Tani zukaldian lasai biltzen. Orduan, itxoin segundu bat, eta oantxe gatoz, plateraratzea. Baziak arrautzare bai, buñuelitoko ratea ditugu, harriko dugu hemen, pare bat txontxorra egindeken, kuia eta piperra egindeken krema eharra. Ai ama, ze gauza ona. Arrautza baitu, bota bertara, utzi puntila egiten, eta azkenengo segunduan, gainetik bota, bat, bi, hiru, lau aldiz, nik ite ziotola pixka pintxatu, batzuan moko pixka dugitzik eta hori jendea ezko gustatzen, baina hori norduko hori, beste pixka bota, eta holatea behar du, dantzan. Arrautza gorringoa dantzan, talbokoak horra. Hemen, arrautza egarra indigu ingoan bai. Hola xezekau, gaurko horrez eta prestauta, jarriko izio hemen. Indeun brandadak inditugun buñuelituak. Hola xe, eta guain. Hemen indit jaune bai, siapiak indeun, eta limoiakin. Vinagreta jarriko hemen beste iskinetan bai horrela.
io azpikoak intenan astuteko. Eta, listo dakao, gaurko errezeta. Indiu, eharra. Bueno, nauzi, jarraitu, guri txapelak ekartzen honea. Karri aldezu erakusteko, zehose. Ez dut ekarri. Zein, markuan sartu ja eta etxean txintxilikatu, onundakak? Etxean, daukeu, eskaiera bat daukeu, eta eskaieran zehar, txapela guzik jarrita dauzkeu. Zin bada eskazu, Izetatarrak bezala, are, sartu jatetxea eta tana beteta? Ez da izan, baina esageratu gabe anaietan artean 20 bat egongo dietxean. 20 bat, anaien artean, ama. Bueno, nauzi, Bai. placer bat, hemen izatia, eta zue gorre, bai. Agur launak, eta azte buruna pasa. Azte buru ez, zubila.